Urruñako herriak azkenean gaztetxe bat lortu du. Urte luzeetan gaztetxearen aldeko aldarrikapena bizirik mantendu ondotik, herriko etxeak Bixikenia eremuan gaztetxea irekitzea baimendu du. Aste honetan bukatu diren bestetan gaztetxea estrenatu dute bertan presente izango diren haziak, ugak eta besta komiteak. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan gaztetxe berria aipatzeaz gain aktualitateari ere begirada bat botako diogu. Lehen ministro bat izendatu du Emmanuel Macron presidenteak eta hemengo diputatuek Pello Dufok eta Colette Capdevielek haien iritzia plazaratu digute. Horretaz gain asteburu honetan hasiko den top 14 errutbi txapelketa ere aipatuko dugu. Ongi etorri parraldearen orenera. Hauteskunde legegileak egin zirenetik ia 2 hilabetera, Emmanuel Macron Frantziako presidenteak azkenean izendatu du lehen ministroa. Michel Barnier republikano ohia izango da gobernua osatzearen arduraduna. Euskal diputatuen artean haserre handi bat eganen nuke, zenta azkenean Macronek erabaki du bere baitatik, bere politika segituko duen norbaiten izendatzea, noiz azken hauteskunde horietan, 2 herenek bozkatu duten Macronen kontra. Je rappelle quand même que la séparation des pouvoirs botere banaketa demokraziaren funtsa dela dio, eta 3 boteretako bakoitzak bestea errespetatu behar duela. Fronte Popular berriko hautagaia ez izendatu izanarekin, erakundeen aurka egin duela uste du. Eh bien, il a porté atteinte aux institutions. Barniek 73 urte ditu eta ibilbide luzea izan du politikan. Oso zatitua dagoen legebiltzarrean ez du erraza izango gobernatzea, baina momentuz Bilgune Nazionalak ez betori jartzeko konpromisoa hartu du. Bizki joko maltzura da, baina maltzura baino landierosa da, uste dut. Landieran maiten du demokrazia, argiki. Landieran maiten du gure gizartearen ikuspundua. Il y a 2 choses qu'il ne veut pas. Perdre le pouvoir, ça je pense. Macronen erabakia 2 ardatz nagusiren gainean kokatzen dela uste du. Batetik, botereari eusteko nahia. Eta bestetik, orain arte egin dituen politikak ezbaian jartzea ekiditeko. Bereziki, migrazio legea eta erretretaren legea. Absolument pas que l'on puisse remettre en cause les politiques qu'il a menées. Erabaki honek gizartean izan dezaken oihartzunak ere kezkatzen ditu Dufo eta Capdeviel diputatuak. Bozkatu du jendeak gehiengo bat, ez dena gehiengo oso bat, baina gehiengo bat alata guziz ere, berak mantentzen du bere politika, mantentzen du bere ekonomia helburu ultraliberala eta antisoziala. Eta orduan nola pasako dien ondoko egun eta asteak, ez dakit, baina izanen da, zinez tentsio larri bat, argiki, larun batuntan, bada lehen itzordu bat, jahenik aipatua zena, hor pentsatzen dut olako izendatze baten ondorioz, mobilizazioa azkartuko dira, eta kontrolpean atxikitzeko mobilizazio hori orain zaila izanen dira berdin, zenta jendeak bozkatu dut ez da entzuna izan. Kontuak kontu, legebiltzarra ezingo da berriz desegin heldu den urteko ekainera arte, eta beraz, legealdi luze edo laburra izan, zaila izango dela bederen aurreikusi daiteke. Topa Malaua berriz hasten eta Bironek Perpigna hartuko duela etxean Jandose zelaian larun batuntan, Baiona indartsu, Topa Malaueko 12. tokian sailkatu zen aintzineko denboraldian, orain uda hontan pausa, atsedenaldia bortzastez, eta 2 garaipen berriki Provence eta Miarritze garaitu eta gero, 24 eta 42 eta bortz adiskidantzako derbi hontan Agurrilondarrean Agilera zelaian. 3 urte ez zela olako euskal derbirik jokatu. Je pense pas qu'on puisse se satisfaire de ça non plus ce soir. Oui, on a gagné, c'était important de le gagner. Naiz eta derbia irabazi duten, Baionarrek ezin dute hain pozik egon, hainitz baitute hobetzeko, derbian asko jasan dute, disiplina falta ere bai, argi dute orain Topa Malaua astekotan delarik hobetu behar dela, porrota ez pairatzeko, arrisku handia litzateke, txapelketaren hastapenean berian.
qu'on peut mieux faire, ça c'est une certitude. Mais... Abironeko kirol arduradunak gauza bera pentsatzen du ere, hobetu behar dela, xapelketa nagusia askiongi hasteko, denbora berean zaila da ere, zonbait jokalari kolpatuak direlakotz, Abiron Baione Perpignan, biarratxaldean biak eterditan Baionan. Bertzalde aurten ere Abiron Donostian, Anoetan, Realearen zelaian lehiatuko da, lehen itzordua Arroxelaren kontra izanen da, urriaren 12-13ko asteburuan. Abiron makurtu da, Gipuzkoan jokatu dituen azken 2 partidetan, joan den martxuan Toulon 46 eta 10 nagusitu zitzaion, jaz Pauek ere irabazi zuen, 30 eta 20, dena den kiroletik aratago helburua dirua biltzea da, 13.000 ikusle izateko partez Baionan, 39.000 biltzen direlakotz Donostian. Urte luzeetako borrokaren ondotik Urruñako gaztek gaztetxe bat lortu dute. Oporgune bat zen Bixikenia eremuak bizi berri bat izango du eta besta batzordea, Azia Kultur Elkartea zein Gazte Asanbladaren elkarguna izango da denen postasunez. Garaipen handi bat, guretzat tale horko aurten giren ugakoentzat, baina beste urteetan izan diren ugako guzientzat, eta azkenean Urruñak lortu du gaztetxe bat. 20 urteko borroka, baina lortu dugu. Piskat desmotibatu zen uga, eta hor erriko Etxeberriarekin talde bat sortu ginen, eta lehen gauza egin ginen galdetu gaztetxe bat lortzen altzen ez, eta esan ziguten behaketa egingo zutela, eta gaur horretan gira. Oso harro nago esatea azkenean Urruñoan gaztetxe bat izango dela, eta nik hori herri kontseiluan esan nuen bezala, barkatu, baina orain lortu dugu, eta nire zoriona handiak bidali nahi dizkiot gaztereari, ugakoei hor egon direnak hainbat urte borrokatzen. Urruñako herriko etxeak eraikinak erosi ondotik, herriko gazte elkartek gunea erabiliko dute bakoitzaren beharrei erantzuteko. Pentsatzen dugu, bai Urruñako Gazte Asanblada gaztetxe bat eraikiz hemen eta Urruñako gazteriak hau erabiliz, bizi eder bat jarriko dutela, eta Aziak ere bai erabiltzako du bere herripikak egiteko, eta Urruñako Festa Komiteak ere bai, erabiltzen alko du haien gauzak usteko, baina adibidez, enbar baldin baituzte murtxapelketak edo, gaztetxean egiten alko dute, eta ugakoek egiten alko dute kontzertu ederrak proposatu, aisialdi kulturala proposatu. Baina batez ere batzeko gune bat izatea espero dute gazteek. Urruñaren artean toki bat beden izateko gazteek edo jakiteko hemen etortzen aldirela bilkura bat egiteko edo bazkaltzera edo justu trago bat hartzera eta hola ezagutzea gure artean. Bixikeniaren eremuak 18 hektaria baino gehiago ditu. Horrek etorkizunari begira aukera asko eskaintzen dizkie gazte zein herriko etxeari. Lekua proposa, bizika proposa, kontzertuak, futbito txapelketa batzuk egiteko, mus txapelketak edo bazkariak, gaztetxe guziak egiten duten ekimen guziak hemen proposatzen aldira aixe. Aldi berean, leku hau erraldoia da. 18 hektaria baino gehiago dauzka, eta uste dugu kulturalki kirolaren izenean gazteriari pixkat zerbait oso ederra proposatuko dula, eta ziur naiz, 3-4 urteren buruan Urruñako biztanlek asko eskertuko dutela hau gure ganatzea eta justuki hiri zerbitzu publiko bat ematea. Jada bi kirol elkarteen eskaerak jaso dituzte Bixikeniako futbol zelaia erabilia alizateko. Horretaz gain instalazioak proposatu eta ekimenak jasotzeko prest dago herriko etxea. Badago futbol txapelketa bat, nazioartekoa, ditzen dena Donostikop, horiek adibidez bilatzen dute lekua loiteko udan. Udan behar dute hainbeste aurre hartzeko, orduan ahieri ere proposamenat lo egiteko. Gero baukagu mugagabe zirko festivala. Hoieri ere, horiek bilatzen dute artista horiek, behar dute lekua loiteko. Urruñako Bixikenea pixkanaka bilakatuko da, kultura, kirola, gazteria eta bizitzaren arnasgune. Gaurko saioa Esnebeltza taldearekin agurtuko dugu bihar bertan Sarako bestetan kontzertua eskainiko dutelako. Ez dira bakarrik izango Kilimak, Puntukakotx eta DJ Uzkruz ere bertan egongo direlako. Ikusentzuleok gu igandean itzuliko gara astekariarekin, bitartean izan ongi.
Zuzara nire botuzia,